Iruñatik Leitzara 200 zaldi nere motorrean. Estilo amerikarra lau buruan nere lepoan. Erlazio internazional eusko trapa menditontorrean. Iñaki ikustera noa maiketako tasegardoa. Iruñatik Leitzara 200 zaldi nere motorrean. Estilo amerikarra lau buruan nere lepoan. Erlazio internazional eusko trapa menditontorrean. Iñaki ikustera noa maiketako tasegardoa. Mendien azkarrena, Kirolango gorrena, herrien doktorena. Euskal Herriko semea. Mendian azkarrena, Kirolango gorrena, herrien doktorena. Iñaki Perurena. Nere proiektu guztiak indarrez egiten ditut. Kirolan ikasi nuena bizitzan balio zaigu. Gauetan kuna lantzen nahi dudana lortuko dut. Beti aurrera begira harri jasotzaile moduz. Gugan konfiantza dugu eta xuta sesain beste. Perretxikoak lapurtzera nondik etorri zarete. Eusko trapa gurea eta eusko drila ere. Nafarroako erresumatik goi iparralde arte. Iruñatik Leitzara 200 zaldi nere motorrean. Estilo amerikarra lau buruan nere lepoan. Erlazio internazional eusko trapa menditontorrean. Iñaki ikustera noa maiketeko tasegardoa. Iruñatik Leitzara 200 zaldi nere motorrean. Estilo amerikarra lau buruan nere lepoan. Erlazio internazional eusko trapa menditontorrean. Iñaki ikustera noa maiketako tasegardoa.